Orain gure errezitalariaren ahotik Agur ume izeneko olerkia entzungo dugu. Bere alaba hilari eskaini zion. Bertan Arresebeitiaren sentimendu sakonak eta kristautasuna ageri-agerian geratzen dira. Entzun ezazue arretaz Agur ume olerkia. Ez al nauzue gogortzat arren inork edukiko. Enazazue aitzarrikotzat inork bota. Enadila zentzugabeko ez inork berdindu. Nire bihotzau erdibiturik gaur dago eta. Ez didazue ausaz malkorik gaur ikusiko. Begiok malkoz dauzkadalako gorriturik. Hain luzaroa nire bihotzak zeukan patine. Delako oso ia gelditu agorturik. Nork esan dezake baina beraren kordelmeetan, amaitu dela soinu egiteko indar dena. Iturritxo bat mututu oiden erara berdin, agorrilean sikatzen urik baga. Nork esan dezake berau aurkitzen dela galduta, basamortuan galtzen den legez bidaztia. Laino artean dabilenean topatu ezinik, berak atxeden gura lukeen baserria. Bidetik aldegin duena legez orain bizi naiz. Ezin dut topatu atzon ekusan goiz izarra. Ezin dut jarraitu zeren errendu ere egin naizen, eta aldatxok iragateko nago zaharra. Oraindik 8 urte bagarik, o mingarria. Gorputza utzi arimak zidan deslaiturik. Aita eta ama honen ondoan aurkitu ginen. Zer jasotzen zen ezin ezelan barruntaturik. Marmola bera zirudiela geratu zitzaigun. Lehen biziduna izan zen nire alaba. Ez dakit zelan geratu nintzen neu bizirik, zelako bera aitarentzat bizia. Eman izkion lastanak asko berari baina, arrosatzen ez zitzaion aurpegi zurbildua. Ez zituen bere ezpain politak zabaldu gura, deitu egidan, ene aitatxo gogokoa. Hegazti batek, goiz jagitean bere hobia, beti izten du epeldu baga epeltxorik. Modu berean gelditu arren ahoa, geratu jakon laster gerora ozturik. Ordutik ona argatik nabil beti artega, damuz ezin dut inun bilatu atxedenik, bihotzoni eukan bihotza hil zaiolako, aitaren bihotzonek norreukan bihozturik. Itxasa zalez dabilen ontzi polita zelan, baga eskerga batek oiduen ondoratu, baleatzar batek hau zabalaz ene umea, niri ostuta sabelerako zuen sartu.